Bueno, nire izena Jon Luki da, Urrutxoko alkatea naiz, eta hasteko noski, zuei guztioi eskerrak eman nahi dizkizuet, onaino etortzeagatik. Baita ere nahiko nuke hasi eskerrak emanez egun hauetan gurekin hainbat ekitalditan parte hartu duten guztioi. Hau guztia ezin da egin euren parte hartzerik gabe. Denetatik gerturatu da, herri honetara, eta bati bat, ni pozik nauz, ikusten nahi dut Euskal Herriko herrialde guztitatik etorri dan jendea. Iparragirerekin zor moduko bat geneukan, ze lehen aipatu dut, orain dela 2 urte tardi saiatu ginen bere bigarren aniversarioa zala eta zala, jardera batzuk antolatzen, eta justu hasi eta pandemia dena zapustu intzigon. Eta ona gaur dakargun gaitxo hau ere tarte hortan geratu zen. Egon da jendea lanen, eta aurten ere planteatu da, Gernikako Arbola Euskal Ereserkiaren lehenengo batzarra gaurko egun honetan hemen Urrutxun egitea. Lehenengoa izanik, pentsatu dezagula, ez dela azkena izango noski. Helburua badakizue, Gernikako Arbola Ereserkia bera balioan jartzea izango litzateke, balioan dago, baino dauzkagun erronken artean nik uste bai dela ereserki honek dauzkan balorek gorestea eta etorkizunera begira ere balioan jartzea. Beste alde batetik, nik bai uste eta nahiko nuke azpimarratu bukatu horretik, betidanik izan dela Euskal Herriko lurralde guztiak batu duen zerbait, eta hori ez daukagu oso komuna. Euskaldunok gure tendentzia badirudi dela justu kontrako askotan, ez da? Bere garaian ideologia, pentsamolde eta jatorri guztietako euskaldunak baltu zituen, eta pixkat nahiko nuke mahai gainen jarri eta hartu konpromisoa gaur ere hortarako, etorkizunean horren aldingo degula. Ez da erronka txikia, etorkizunean datorkigun nik uste giroa eta ez da inerresa, baina guk egiten espaldi badegu, ez du beste inork egingo. Eta dauzkagun garaiak mundua inkluso badiru dipikutara diojola, ez da, garai eta gaurko testingurun, orduan guk erro hartu behar dio gaiari eta eutxi. Besterik gabe, berriro eskertu benetan guztioi, jende pilo batek lan asko indu, ez dauka izenik itxura, baina noski deno daukagu izen bat, hemen denen pixkat ordezkarien izen, ordezkarien izen hortan, bai nahi ditut goreipatu, bai hemen atzekaldean daren taldek, erakundek, personak eta nire atzetik hitz egin gutuen guztiok, besterik gabe. Egun oso napasa hori bai, eta horrengo baten ikusiko gerak laban, gerak kolak. Manifestua Euskal Herriari, Baskonia osoari. Aurten, Gernikako Arbola Ereserkiaren 170. urteurrena ospatu dugu. Jose Maria Iparragirre kantautore urretsuarrak konposatu zuen, eta diotenez 1853an kantatu zuen lehen aldiz. Aztoramen handiko garaia zen. Euskal Foruek eraso gogorrak jasan zituzten eta ondorioz,
Iparragirreren zortzikoak arrakasta itzela izan zuen gure herri osoan eta euskal diasporan ere. Gernikako arbola begiurune osoz kantatu zuten karlistek eta anarkistek, kontserbadoreek eta liberalek, euskal nazionalistek eta errepublikarrek, sozialistek eta komunistek. Atxurritik Ebrora, belaunaldi askok hartu dute ahotan gure doinu hau. Euskaldun bakarrik sentitzen ziren euskal herritarrak, baina baita euskaldun eta aldi berean, espainiar edo frantses sentitzen zirenak ere. Nafarroa garaiko herriberako herrietan ere ahotan hartu zuten. Haiek ereserkia gaztelaniaz kantatu zuten. Dela nazio moderno baten erakusgarri, dela foru zaharren eta askatasun tradizionalen adierazpen gisa, nekez kausitua ahal izanen dugu hainbertze borondate bateratzen dituen eta talde partaidetza sentimendu hain sakonik sortuko duen kanturik. Integrazio gaitasun eta zeharkakotasun horrek zinezko ereserki nazional bilakatu du. Hitzaren zentzu honenean. Halaxe definitu zuen Pedro Egainak, Justin Zenak Monkotek eta Juan Iturralde Isuitek, bertzeak bertze horiek. Munduko diskografia historikoak, munduko literaturak, prentsak eta enziklopediek hain zuzen, hala ikusi dute sarritan eta askatasunaren nazioarteko simbolo eta herrien arteko bake ikur gisa identifikatu dute. 2020ko abuztuaren 12an, Iruñean, musikari talde batek eta hainbat kultura eragilek, egungo zatiketa administratiboen gainetik, Gernikako arbola, Baskonia osoaren simbolo gisa berreskuratzeko lehendabiziko manifestua atera zuten. Orduan errantzen, eta orain berretsi egiten dugu, ez ditugula kaltetu nahi Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako Foru Komunitateko eta Euskal Hirigune Elkargoko ereserkiak. Horien osagarri izatea nahi dugu alden guztietan, bateratzen gaituen guztiaren oroimenez eta bereizten gaituenaren errespetuz. 3 urte hauetan manifestu ugari argitaratu da, eta guztiek ere ereserkiak historikoki izan duen anistasun ideologikoa eta zeharkakotasuna islatu dute. Manifestuak atera dira Nafarroa garaitik, Ipar Euskal Herritik eta diasporatik. Gure unibertsitate guztietako katedradunek eta irakaslek ere atera dituzte, musikariek, idazleek eta editoreek, alderdi guztietako militanteek. Bada, gaur plazaratzen dugun manifestu honek aurreko horiek guztiak labur biltzen ditu. Gaur hemen bildutako guztiek, agintariek eta askotariko ordezkariek, izan musikaren, kulturaren edo kirolaren mundukoak, izan gure herrialdeko instituzio garrantzitsuetakoak, adierazi nahi dugu. Egungo ereserki ofizialei kalterik egin nahi gabe, Gernikako arbola dela artean ere, munduko euskal herritar guztiak senidetzen gaituen ereserki historikoa. Senidetasun historiko horrekin bat etorriz, konpromisoa hartzen dugu, ura zabaltzeko eta merezi duen begirunez kantatzeko era guztietako ekitaldietan. Direla politikoak edo gizarte arlokoak, direla kulturakoak edo kirolekoak. Eta dei egiten diegu gure herriko instituzio guztiei berreskura dezaten. Urretxu 2023ko azaroaren 26.